Beskoitze, Urretxindorra, Abeslaria, Aitzindaria, Bakarra. Gaur gurean, Estitxu, Beskoitzeko erresinola. Beno, gure gaurko saioa berezia izango da. Euskal kantagintza berria sortu zenean emakumeak gutxi ziren, haietako bat izan zen Beskoitzeko erresinola. Estitxu, berari eskaintzea gustatuko litzaiguke gaurko saioa, bere ahotsa, bere izena eta bere izana ekarriko ditugu gogora. Horretarako, biba Frank Dolosor eta biba Irkus Robles Arangiz. Kaixo. Eseri lasai, arratsaldeon. Ongi etorri bioi. Eseri lasai. Tira, Irkus Robles Arangiz, Estitxuren anaia, anaietako bat, Irkus. Eta Frank Dolosor, Estitxuren biografoa, esan dezakegu? Bai, nahi baduzu, ongi zait. Zer esango ote luke, Irkus, zer esango ote luke Estitxuren gitarrak orain hitz egiten hasiko balitz? Ez dakit. Lehenbiziko egunean ikusi genionan, ez genuen pentsatzen gitarrarik zuenik ere. Bueno, nik, egia da nik eskondu nintzanean, Bilbon gelditu nintzen gehiago, eta iparraldeko harreman horiek gutxitu zirela, baina nik ikusi nuenan gitarrarekin eskuetan, eta hau kantuz hasi da. Bederatzi garrena, gure artean, gu 8 lauana eta 4 arreba kantatzen genuen, eta gero beranduago aldu zen. Baina, bueno, ateratzen zion berak nahi zuen doinua, kantaldiaren edo nun zegoenaren arabera. Juerrakatan zegoen eta bazakin egiten beste gauza batzuk eta biziki zera zen. Desberdinak gauza batetik bestera. Iduridu dena bertsua dela eta ez dakit zer, baina eta karakteraz ere desberdina zen. Dependitzen zuen, ze jai batean zegoen, edo lagunekin zegoen, edo asarre zegoen. Eta nolakoa zen, Irkus? Pentsatu behar da geure etxea gauza bitxi bat izan dela, mendi baten puntan, 10 eta azkenean 11garrena iritsi zen, lokatz artean alemanen denbora eta hori guztia pasatu genduen alemanak Amerikarrak eta beste batzuk etxean izkutuan izan genituen 2 urtez. Eta 11 anai arreba? 10 ginen orduan. 11garrena Estitxu izan zen. Azkena, gaztena. Gaztena, eta sortu zen Amerikarren desembarkoaren bezperan. Ara, Jesus. Eta pentsatu behar da, 5 anai ginela azkenak, 5, nik Alatz, Agurtza, ni, Ugutz eta Iker. Izenez esan behar ditu, besteraz gatzen. Jokalaria bezala, ez? Karriak esan behar, alinea zinua du. Eta orduan, aur denboran mutil bat bezala zela. Geure jokotan sartzen zen, bose baita emagen duen, sartzen zituen guanteak ere bai, eta saiatzen zen, eta mila gauza egiten zituen. Gero, ni eskondu nintzanean, aldatu egin zen, nik aldatuta topatu nuen geroago, berriz berarekin egon nintzanean, eta kantuz hasi zen, eta gauzak asko zituen, desberdinak, eta 16 urterekin, traktorarekin etxeko lanak egiten zituen. 7 urterekin, behorraren gainean topatu genuen. Ezkinak egun nola igontzen behorraren gana, eta bere. Baina igozen, Hola egiten zuen buruarekin behorrak, eta zrak lurrera egaten zen. Ara. Gauza bitxiak. Bai, bazuen. Txiki-txikitatik artista, ja. Bai. Frank, abestu ere egiten zuen, Estitxuk, eta deitzen zioten Beskoitzeko erresinola, Beskoitzeko Urretxindorra. Zergatik?
boza ikaragarria baizuen, eta guk omenaldia egina izan genion, biztan da, alde batetik kantaria handia izan baizen, Euskal Herriko ahots ederrenetakoa, ze jende gutik kantatu du hain ongi geroztik, behar bada. Eta gero eskerrak ere eman behar zaizkio beti, bai Estitxuri, ekarpen handia egin baitu, Estitxuk eta Robles Arangiz familiak ere bai, hor aintzindaria bada hitza, eta aintzindariak izan dire maila askotan kantu gintzan bereziki, baina gitarrarekin, eta egia da Estitxuk errestasun hori bazuen, ama zenak ere kantatzen baizuen, amak eta gero lau aizpa zaharrenek ainarak laukotea osatu zuten, anaiek soroak, lehen euskal kantagintza berria, lehen agerraldia zuek egin baizinuten Bilbon. 58an gitarra elektriko batekin Madrilera kabalgata fin de semanara deitu eta zerak bobidek lane eta horiek ziren zerak spikerrak eta euskerazko kantua lehena Amerikar musika batekin, baina gure sintonia zen eta euskaraz. 3 kantu euskaraz zen genituen, beste 3 frantsesez, beste batzuk zerak mexikarrak eta hoien laguntza ginuen gazteleraz egiteko. Hori Madrilen non? Madrilen esan duzu. Madrilen, 5.000 gazteen aurrean, gazteak gitarra ikusiz, soroak taldea. zutik, baina oiuk ari ziren. Eta soroak taldea zuetan. Bai. Eta zerak, rock batzuk kantatzen genituen ere, gure ingles txarrean, baina frantsesa ongi egiten nuen. Eta euskara abesten zenunean, ze egiten zuen 5.000 pertsonan ze egiten zuten, ze? Ez, txalotu, dena, dina, ezakiten ezer. Madrilen entzuten zuten eta gitarra elektrikoa antzegoen gurekin, ezakit. Pentsatu behar da, garai haiek ez dituzuela zuek bizi izan, eta nik Bilbora iritsi nintzenean 52an, Gabonetan, 53an, kaletik joan eta martxa militarrak eta flamenkoa eta entzun, negarrez etxera joan nintzen. Ezin euskeraz egin, ezakit golpe bat hartu nuen, eta hor sartu ginen, bale olaetan, euskaldunak ziren, eta gero txinpartaken antzerkia eta egiteko, hor lasaitu ginen. Hasiera, Pentsa ze garaiak, ez da Irkuz orain gogoratzen ari zaren garai horiek, kontua da, garai haietan egunkari askok, Frank, titulatzen zuten izar berri bat, piztu da, ahots berri bat, bere izan zen euskal kantagintzako ahotsa. Bai, eta orain egun hauetan 28 urte betetzen dire zendu zela, baina nik beti erraten dut, hain zen berezia, publikoa ukitu zuela, kantuzaleak ukitu zituen, bihotzean sartu zen eta gelditu zen. Eta orain ere ikusten dugu Estitxu aipatzean, alde batetik bada Estitxu sindromea aipatzen da, jende hainitz eta gauza hainitz lagundu eta deusez trukean edo eskertzarra baizik, hori gertatu zitzaion alde batetik, baina gero nik nahiago dut gelditu Estitxu efektuarekin, da Estitxu aipatu, irratian edo ematen duzu kantu eskaintza Estitxuren kantu bat, eta berehala jendeak aipatzen du guk entzun ginuen, Loiola irratian, gure irratian edo ez da ginuen, eta jendea ukitu zuen, eta hor gelditu da, eta guretzat Estitxu bizi da, nik enuen ez autu, den bezala errateko, familia gehiena, bai, anaiarreba gehienak ezautzen zaituztet, eta gero Aritzak taldea, eta orain ere 3. belaunaldiak eta segitzen du, baina egia da, ekarpen handia egin dutela, eta gero bizi laburra izan duela, Estitxuk eritasunak eraman baizuen 58 urtetan, 20 urtetan hola hasi zen kantuz, aipatu duzu Madrilen zuek egin zinuten balentria, baina atarratzen ere aritu zen, eta 2 kantu eman behar izan zituen, hola hasi berrian kantu txapelketak eta bazielaik, eta han eskualdun gazteriaren eta biltzarra zen orduan, eta 2 kantu, eta eman zuen aurtsoa Seaskan eta La Bamba. Eta jendea agitu zen, atarratzen, bai, eta holakoa zen, eta hortakoz gustatzen zait, horregatik gustatzen zait biziki Estitxu eta Robles familia, ez baitute konplexurik. Egiten dute bihotzetik, sentitzen dutena, etortzen zaiena, eta hori biziki interesgarria da, ze horrek aintzinarazten baitu eskolegia eta euskal kantagintza, eta maiz antzia bezala ezote den gelditu hor Estitxu, bere garaian emazte guti zen, Lourdes Iriondo, aipatu izan duzu hemen, Maite Idirin ere, ongi ezautzen duguna, eta gero Estitxu,
ez dakit gehiagorik baute ziren, gero zaila da zerrendak egiten direlarik maiz norbait aipatzen da. Ez du lortu horrelako aitortza bat, ez? Gerora, ez? Gerora ez dakit. Bere izena hor dago, bai, igual aitortza hori ez du lortu. Hori da, eta Gizartiak ez dio eman. Eta 20 urtez, 15 bat diska grabatu zituen, Ameriketan ere, joan zen, eta Ameriketara Venezuelan, eta bi astez edo egon behar zuenan, Caracas'en, eta gero, eta egon zenan, eta telebistan kontratu egin zioten, larun bat gauero hango galetan eta kantatzen zuen, eta hit parade eta baizen orduan eta lehen postuen egon zen ez dakitzen bat astez, eta handik segitu zuen, Mexikon. Parisen ere egon zala iregure? Bai, Ipar Amerikan ere bai arrantzaleak taldearekin, Parisen ere, eta denetan euskaraz kantatzen zuen. Eta erdaraz ere kantatzen zuen, baina euskaraz ere grabatu zuen Ameriketan. Ari gara berataz hizketan, gozatu dezagun pixkatxo bat, berriz ere Estitxuren ahotsa. Maitia noizko daukazu, horrentzat uda berria. Jainko jaunak dudokarri, hiltzen gizonaren egarria, harek duguren Estitxu kantari oso ahots berezia, ez da? Irkus, goiko notak abesteko sekulako gaitasuna parekorik ez zuen izango? Apalean hasten zen, eta ez dakit zenbat zera egiten zituen, baina gorena ere errez, eta horregaitik eman zioten zerbait, kantu hori Venezuelan, Santzionak kantu bat egina zuela, eta eman zion berari kantatzeko. Berak abotzazuelako, bai. Orduan, garai hartan zera zen, nola ditzen zen peruarra? Arnaldo Nali, inzion, tonalita kampesina. Atahualpa? Ez, zer bat. Peruarra, oin ez zata buruara etortzen, baina... Imazumak. Imazumak. Begira, ni Irunen bizi naiz, eta badakat bizilagun bat, musikari buruz asko dakina, eta gaur igo gaiun esan diot, Estitxuri buruz hitz egin behar genuela. Badakizu, konparatu du Luis Marianokin. Berak esaten zidan, Luis Mariano gizona eta Estitxu emakume bezala, konparaketa. Bai, beste batzuk ere uste konparatu zutela, ez dakit. Batzutan konparazio txarrak izatea, baina Luis Mariano batekin konparatzea. Bai, nire honek esaten zidan bizilagun. Botza. Zeukana esan erregistroa handia, ez? Grabetan hasita oso agudura heltzen zen, eta horiek abeslari gutxik egiten dute. Goian kantatzen dute asko, behan asko, baina dena erregistro guztia, amaniko guzti hori irekitzea eta dena aukitzea hori gutxik. Eta bera bazeukan hori. Errez egiten zuen. Errez, hori da. Eta ekarpen handia egin du, ze hor ikusten dugu kantuz hor, eta hau Miramonen grabatu zuten, demoran, pastu dire 3 hamarkada edo gehiago, baina hau Miramonen egina da, eta gero Euskal Telebista hasi berria zelarik, K2000 ekoiztetxean lan egiten zuen, Estitxu kontratu egin zioten, eta han hitzen zintuen Euskal Telebista hasi berrian sintoniak, marrazki bizidunak bikoiztu eta balio bai zuen, bozak egiteko, bizten da, olako ahotsarekin, eta zer nahi gauza eder egiten albai zuen. Frank, Estitxuren ahotsa urte luzez entzun ahal izan zen abesten, baina oholtzetan, irratietan, telebistan, aipatu duzu, baina gero eten egin zen. Gaixotasunak eten zuen Estitxuren ahotsa? Bai, oholtzetatik urrundu behar izan zuen, biztan da, zen eta erresa izan hola, eta gero egin zuen itzulera bat Irunen, preseski, azken emanaldia han eman zuen. Maia Antzokian izango zen. Bai, gero Estitxu jendeak beti gogoan izan du, gure herrietan eta non nahi, gainera badu bertze gauza bat, horrek argitzen nau biziki, maiz euskarazko munduan referentzia zarelarik, batzutan gertatzen da, erdaldunek izan dadin goaldean edo iparraldean ez zaituztela ezagutzen. Estitxu ongi moldatzen zen denekin eskuaraz, baina bazuen bere publikoa ere gaztelaniaz eta Espainian eta Ameriketan ere bai, eta frantsesez ere lagunak zituen eta laguna handiak bai honan, 3 hizkuntzetan, nik uste dut,
Izakia dela, hiru mintzairak ongi erabiltzea, denekin ongi izateko, eta ongi pasatzeko, eta txisteak emateko, eta kantatzeko, eta nik ala sumatzen dut, Robles Arangiz eta familian, hizkuntza horiek eskuara, ardatzen nagusia, baina bertze hizkuntzetan ere. Eta gero, gertatu da, hori eritasunak hola eraman zuen, eta itzulera egin zuen, eta gero, publikoak beti gogoan izan du, bakarrik jendeak uste du baztertua bezala egon zela, baina gero gertatu zen urte horietan aldaketa izan zela, arek asko lagundu zuen Gernikako estatutuaren referendumaren sintonia arekin zuen, alderdi jeltzalea eta asko lagundu zuen, eta lehen mitinetan, eta Carlos Garaikoetxea lehendakari zela, hautagai zelarik arek eta hainitze lagundu zuen, pentsatzen dut aitaren bidetik eta hola. Eta gero, antziote zuten edo, afera da, gero gauzak aldatu zirelarik hemen, zonbait urte eman zituen kultura sailak etxe hau sortzen, eta kantariak eta artistak pixkat baztertuak egon ote ziren. Eta hori gertatu zitzaion ez ditxuri. Eta gero errok radikala deitzen dena eta horrek hartu zuen gaina, arek bar zuen bere sarea, herrietan eta gaztetxetan, eta bere, hola. Eta gero bakarlarien moda hori berriz etorri delarik hor, berantegi ez ote zaion etorri eta gero eritu eta zendu baizen zoritxarrez ez dutxo. Oraintxe jarraituko dugu estitxutaz hitz egiten, baina har dezagun parentesi txiki bat, eta parentesi hortan sartuko da Mikel Elizegi. Ize importanta da, humorea, irkuz parrez ari zinen bideo ikusita, ze importanta da, humore pixkot eta kirola egitea. Hori ba. Ja, Mikel, baina txandal hori nondik atera zenuen? Txandal hori... Sekulako jakin mina daukagu. Urte batzu behitu, Badaka historia. Historia handia dakata utziko dugu. Testun baten kontatuko, oso luzea da historia. Beste bideo bat egingo diguzu. Gustatu zizoa txandala, Xabi? Asko. Denoi. Asko. Beno, Agus, ez dakiguzu txandalegi jantziko duzuna da, ez? Nik aspaldi duzu jantzi Zuk ere txandalegi. kantu jira bat egin behar diguzu orain estitxuren inguruan. Estitxuren inguruan egingo dut kantu jira eta pixka bere inguruan jarriko ditut kantu batzuk eta hola. Eta estitxu hitz egiten ari gara atzaldi guzti honetan, eta bera jaioza 1994 urtean, Beskoitzen jaiozan, bera joan zitzaigu 1993 urtean, 6 bat urte doin zituen hor minbiziaren aurka, eta azkenean minbiziak eraman zuen eta bere ahots zoragarri hori itzali zuen. Esan beharra dago, estitxu 1978 urtean edo hasi zala plazatan eta kantatzen, hainbat txapelketatan, kantu txapelketatan ibili izan bera, oso ondo joan zitzaion, eta hortik aurrera egin zela ezaguna. Lehen esan dakoa, erregistro handia zeukan, ahots osoan zeukan, grabetatik gora igote zan, eta hori ikusgarri esan ikustea bere gitarrarekin taula gainean. Ondoren ikusiko dugun eta entzungo dugun kantua bere gitarrarekin ikusiko dugu, baina ikusteko zelako maila zeukan artista honek, orkesta handi bat ere entzungo dugu bere atzetik. Naiz eta ez ikusi bai entzungo dugu. Kantuaren izena, Mendian. Aurrera. Eta gitarra jotzen ere, bai. Eta nola egiten zituzten muntaketa horiek, soinu horiek, musika Hori horiek? estudioan dago grabatuta eta Kristolako orkestra bat atzeti daukala. Eta arregloak eta konponketak mundiala dira. Eta hori grabatzeko denbora egongo zian. Eta lasaitzeko ere bai, ez daketo latruko txiki bat, egun batez balin baduzu zerbait arazo edo trebeska edo hola, eman ez ditxu, eta lasaitzeko aritzak talde edo ez ditxu, eta horrekin bada anekdota eta gaur goizean zendu da Baionako alkate zena Jean Grenet, eta Jean Grenet, Baionako hauzapez izan dena 21 bat urtez eta bere aita bertze 21 bat urtez, horiek medikuak, zirujauak eta ebakuntzak egiten zituztelarik
Baionako beren klinikan, eta Estitxuren musika ematen zuten lasai egoteko, eta hori egia da, eta Hau ez zuten jarriko, ez dagoeneko disko izan da kantua, bai, hau ez zuten jarriko. Hori hola da, Baina bere kantu entzun eskero, Agurre Mari entzun eskero, hori kristolako grabazioa da. Bere ahotsa entzun eskero kantu horretan ikuste dut hori dela bere kanturik gorena, edo ondoen gehatzen dena behintzat. Eske Estitxu, ikusi duzu, mundiala da Estitxu, eta 70. hamarkadan izan zen bere loraldia, izan zen bere arrakasta handiena hamarkada horretan, baina dena ez hitzaion joan ondo ere, ze hamarkada horretan bere aitaren eraginez, garai batean erbesteratu zena, eta kontu guzti hori Bilboti joan zana bezkoitzea, berak ere bere karrera artistikoan horren eragina jasan zuen, eta nolabaiteko debekua zeukan kontzertua kontratatzerako garaian, ez? Kantaldiak ematen zian, baina debekua zeukan bera Estitxu ez kontratatzeko. Halan da guztiz, aurrera egin zuen Estitxuk, eta benetan ikusgarria da bere ahotsa bideo guztietan, nik ikusi dutan bideo guztietan. Oraingoan, zuk ondo esan duzu, baserrian eta lanean ibiltzen zala tratorakin eta alako kontuekin. Oraingoan, Uso Zuria abestuten ikusiko dugu Estitxu eta baserriko lanetan. Kantatzen duen bitartean, baserrian lanean. Aurrera. Urtxu xuria errazu, nora joa izen zerezu. Endaiako mendiako, edurrez betea dituzu. Gaurko zure ostatu, gure etxean baduzu, gure etxean. Baserriko lanetan, bai egin eta... Atze irudiak. Bigotez. Irkus, ikusi dituzu zure anaiak horrezta? Zelan esan diozu, bigotez esan diozu? Ugutz, beti esan diogu bigotez. Nik hauek utzi ditut, iruñar batek nahi zuelako nire zer bat. Obra bat egitea nik margotzen. Eta orduan esan nio bigoteak eta zera utziko ditut, eta hori. Txura bezala, Eta baina ez dut kendo, ez dakit noiz kenduko dituan. Horrek beti erabilidu hori. Eta hundia. Bere bigote handia. Bigote hundia. Irkus, baina abestia entzutean esan duzu, hau ez zinuela inoiz entzuna? Abestia bai, baina bideo hori ez. Horiek dira Maite Barnetxek egin zituen emankizuna. Maite Barnetxe izan zen Euskaraz telebistan aritu zen lehena, Jose Mari Iriondo baino lehenago, Frantziako telebistan hor deskonexioan, eta 70an, hasi zen, 1970an, Maite Barnetxe bidarraitarra, eta Estitxurekin bi emankizun egin zituen, badire Salvador eta Makintregurekin eta andana bat, eta Maite da, pixka bat, gure ama espirituala egan genezake, eta baditu bi emankizun zoragarri hor hemen diremengo artxiboetan, eta bi aldiz egon zen Estitxurekin hor, beskoitzen, Malur eta zera leku ederretxean, eta gero Zirikan ere ikusgarria montatu zutelarik Baionan Iker anaiarekin, eta hor ere berriz segitu zituen, eta guretzat altxorrak dire, zeren aspaldiko kontuak dire, eta bere ahotsa entzuteko berriz, eta ikusteko. Eta ze bertsio polita, Oso polita, bai. Oso polita. Hor Estitxu nire txandal baino politago daka. Pentsatu eta ze garaikoa den. Behintzat Estitxu lanean zebilen, Behintzat Estitxu lanean zebilen, hori da. Gauza bat gogoratu, barkatu. Estitxuk zer bat, lehiaketa bat edo Bilbon antolatu zutena irabazi zion, nesketan eta mutiletan, zera Nacho de Felipe. Egun berean, mutilena besteak eta hori. Eta Maite Idirin bigarren geratu zen. Maite Idirin egun hartan okerrezpa gaude, Hori Ibarren izan zen, Bueno, Jose Mari Iriondo kontatzen du. hainbeste dira, tira. Asko egin baitituzten. 70. hamarkadan loraldia izan zuen, eta benetan ezaguna bihurtu zen Estitxu. Eta lehen, zuk esan bezala, 80. hamarkadan, nik entzun da daukat, bera gure irratian, iparraldeko irratian, berari egindako elkarrezketa batean, berak esaten du, 80. hamarkadan nolabait ahaztua, zuk komentatu zu, ahaztua izan zela, rock radikala, eta sartu zela, bestelako erritmo batzu sartu zian Euskal Herrian taldeak, eta berak bere esanetan, kantautoreak eta pixka baztertuta geratu zian. Berak horrela kontatzen du behintzat horretan, elkarrizketa horretan. Bueno, nik ez dakit horrela izan zen edo ez, baina orain entzungo dugun kantua, Uso Zuria entzun dugu, eta orain entzungo duguna da, bitu, Sakabita Gainazpik ere bere garaian abestu zuten Udaberrian izeneko kantu hau 75. urtean garatutako diskoan. Eta orain, Estitxu eta bere anaia entzungo ditugu, biak kantu bera abestuten. Aurrera. Iker. Udaberrian
Abiatu nintzan, dama gazte bat opatzen. Atia koskos, jonion bainan, ez ziraten erantzuten. Atia koskos, jonion bainan, ez ziraten erantzuten. Pam, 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 la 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 la. Galaia zer naizen duke, bioren bonon, datea balitz, zurekin egon nahi nuke. Erraiten badautzut Euskal Herria, zeri pentsatzen duzu? Euskal Herria da arima. Festarako Festarako Nebaze irudiak. Bai, polita. Hori zuzinan edo nor zan hori ba? Zean nahi zan hori? Alatz eta Hori zen bigotez. Alatz eta ez, baina Ugutzai kantatu zuen zazpidi baiekin. Lete, Idiondo, Pancho Tapello, Lertxundi, beste atxirularia oldarrakoa nola izan zen, Iñaki Urtizberea, eta zera, Eneko Labereagin. ez, etorriko zaik. Etorriko. Horiek izan ziren Hori zazpiak, dira. eta kantatu zuen, ez dakit zenbat tokitan, iparraldean, kantatu zuten. Ongi, Urte ba. batez. Izen hori gogoratzen duzun bitartean, guk abesti bat entzungo dugu. Ara. Bai. Orain, Agus eta Maialen jarriko ditugu kantari. Agusterra bestuko dugu gaur. Maite, baina nik, karo, Maitetxu, hor ezta? internet, hori dauketa, baina nik interneten bilatzen, karo, ikusi dut, Maite bertsioa kantatzen zuela, edo interneten dagoela sortzikoan. Maite txumia eta bere bertsioa, ez ditxuren bertsioa. Baina nik entzun dauka gaztetan, ez dakiz sei irratitan, bera grabatu zuela kantu hau bere gitarrarekin. Eta horregatik oroitu eta gaur abestuko dugu. Interneten bainozuk, begira, hemen Hortxe. vintage Badaukazu bilduma artxiboa. da. Bai, ezta? Diskoren bat eman behar diazun ere, diskoren bat. Bueno, ba, Horiek ero behiratuko. beraiek kantari entzungo ditugu eta gero erakutsiko dizkiguzu. Tira, orain entzungo dugu beraz, Zuzenean? Estitxuri askotan entzun izan diogun kantu zoragarri bat, zuzenean Agus Barandieran eta Maialen Arzailuz, Maitetxu. Zeiz polita, Maitetxu. Opa, Estitxu. Maitetxu itxasoan dago, itxasoan zidatea. Maitetxu itxasoan dago, itxasorako bidea. Maite, maite, ez utzi emanik gaiean. Maite, maite, zu nere bihotzean. Maitetxu noiz itzuliko da, nere bihotza zaidago. Maitetxu noiz itzuliko da, biok elkar bizitzeko. Maite, maite, ez utzi edanik aiean. Maite, maite, zu nere bihotzean. Maite, maite, ez utzi edanik aiean. Maite, maite, zu nere bihotzean. Haupa, Estitxuren Maitetxu. Bai, polita. Maialen eta Agus, zoragarri gaur ere, Maitetxu, kantu benetan ederra. Zer moduz banda? Estitxu. Okea. Polilla joan da. Bai, biba Ongi zuen. Irkus, Biba bai. zuen. Gustatu zaizu Irkus? Bai. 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 Kantua ederra da, ezta? Kantua
Garai batean munduko zerena ginen, irosena ginen kantuarekin. Gero joan zan eta beste gauza batzuk hartu ditugu, baina kantua izan dut barrenean urteak eta urteak etxean ikasi genuen. Badakit oaino eskolan ikasitakoa 42an, ni 5 urtekin, kantu frantsesak erakusten zizkiguten eskolan, letrak eta danak. 80 bat kantu dauzkat. Apuntatuta, hasi lehen lerrotik eta kantatzen dut. Nola geratu da hemen? Buruan. Eta euskerako kantuak zerbait hartzen dut eta 80ak badakizkit. Hori da, beti izan dalako kantuari buruzko gure etxean izan da kultura bat. Kultura bat. Dantza baino gehiago uste dut izan zala. Dantzariak ere izan gara onak, baina kantaria beste etxe barruan zauden neguan hotzaikin eta bekosua da bakarra eta orduan kantuz aikasten zen eta momenturik ederrena kanturako, ezta? Eta horrela iritsi dira kantu asko gugana, mezuak bezala, xe? Bai, mezuak bezala, hemen hitz egiten eta abesten ari garen bitartean mezuak iritsi dira asko, nik batzuk irakurriko ditut, bai? Diote, Arrastion gogoan dut Estitxu ikusi izana behin zuzenean, eskualdun makilan nigarrez, orain 58 urte inguru, oso ona zen dio batek. Ondoren, ze ahots ederra zuen Estitxu beti gogoan. Eta 3. bat, ahots zoragarria Estitxurena, ze pena hain gazte hil izana eta familiako guztiak euskaldunon erreferenteak. Begira, hortxe, artistak besteok ere, Maialen, Xabi, Mikel Agus, Frank, Bibazuek, Irkus, denontzat. Hortxe. Hortxe, mezu zoragarriak, eta orain Estitxuri buruz hizketan jarraituko dugu, salto txiki bat egingo dugu. Hementxe, bien bitartean, begira, eskutan ditugu hainbat, vinilo, liburu, zede, denetatik daukagu hemen, Frank, zuk egin duzu dokumentala, egin zinuen, Estitxu dokumentala, zuk asko maite duzu, Estitxu. Bai, nik beti jaten dut, begira, Amerikarra, frantsesa edo espainola izan baliz, izanen zituen bizpairu pelikula eta telesail bat Netflixen. Baina euskalduna zen, eta hor gelditu da, eta azkenean guk etorri behar izan dugu, ez dakitzon bat urteen buruan dokumental hori egitera, Carmelo Vivanco eta Iban Gonzalezekin, eta laguntza handia eman zaukuten hortan, eta hor da beti nahieran, itb.eusen ikusteko eta Estitxu entzuteko, eta bere inguruan izan zituen lagun guziak orduan eskuaraz, baina baita ere frantsesez eta gaztelaniaz, Miren Txupurroi eta Feliz Linaresek ere askiongi ezautu baizuten Estitxu, Feliz, pentsa, lanean hasi aintzin Estitxuk ala itzen zituen orduko dantzalekuak Bilbon. Pentsa ze garaiak, Eta gero, dokumentalaren aritik, begira Maialen eta lagunak hemen, olako bilduma egin genuen, vintage jaten baita orain, eta olako viniloak badire batzu, badire gehiago ere, eta zuk ere, eta gero hemen bat da, eta hau sinatua, Estitxuk ezirikan, eta gero bada ere, badakit Irkusek gehien maite duena zera dela, 8koak, disko aldetik, eta gero Margoa ere zuk egina baituzu hori Irkus. Zuk egina da Irkus? Bai. Irkusek egina baituzu. Hori bestea, hangoa. Euskal Herriko mapak eta mengo marrazki frango hola, eta bai. Eta gero, nik gauza bat beti jaten dut. Gazete hori ere polita da, Bai, olako horik ez da. Zelako portada dauka, nola itxunduta. Lehen eta bentetan, eta hor mugalde, eta saltzen zituzten olako, bina olako ez da gehiago. Arkatzarekin itzuli horrean. Zer ikasi duzu, Frank, dokumental honekin, zer ikasi zenuen dokumental hau egin ostean? Ikaragarriko pertsona zela, eta orain ere laguntzen gaituela, pixkat ikusteko gauzak nola eraman, eta gauzak lehen errandut pixkat denen komplexurik gabe egin eta beti sortu. Erroak zoin diren, sustraiak zoin diren badakigu, baina horrek ez dukentzen, gero beti aintzina egin behar dela, eta gogo eta gehiagirik egin gabe, beti sortu, beti zerbait hola berriekarri, eta hori da Estitxuk eta Robles Arangiz familiak beti egin izan duzuena, eta hori da biziki interesgarria hartzea egia da denetik egin duela, ogoi urtez 14 bat diska, badire kantu ahon friboloak, aurren kantak ere bai, aurren kantak, egubehiko kantak hor badire ikastolan eta, euskara ikasteko. 15 bat disko esan duzu, ez? Errege egun bezperan ere kantatzen zuen Bilbon, iten zituen kantaldiak, eta
Eta gero hor gelditu da, ez ditxu, eta batean iparaldekoa zela, bertzean hegoaldekoa, bertzean ez dakitza, emaztea, eta beti hor pixkat beti bazen aitzakia bat bezala, eta egin dire zenbait liburu euskal musikaren antologian, eta ez ditxuri buruz hitz bat ere ez. Bilbori buruzko euskal gintza guzia gertzen da, eta soroak ere bai, baina ez ditxu ez, emaztea zelakoan pentsatzen du, eta beti aitzakiaren bat, eta gehienak errandidate, bai akatsa egin dugu, antzi dugu, ez ditxu azpimarratzea, eta argi txiki bat bederen ekarri dugu, familiak ere kantaldiak egin zituen, eta egin dituzue urte mugaren karietarat, eta uste dut ona dela gogoratzea bereziki publikoak estimatzen baitu, eta maiz erraten dute, hori aspaldiko gauzak dira, baina orain ere jende gazteak Baionako kontserbatorioan adibidez, biolin eta joleak eta beroketak egiten dituztelarik ez ditxuren kantuekin entzaiatzen dute. Orduan ez dira bakarrik Lenoko kontuak, orain ere bizi den eta kantagintza eta musika da. Behitu, entzuten ari garena ez elako konponketak, ari konponketa dituen atzetik, Ez entzuten ari garen doinu eredugarria da, oraindik. Irkus, amaitzeko, askotan oroitzen dugu Estitxu, eta gaur ere berari buruzari gara, baina merezi zuen errekonozimendua egiten diogu Euskal Herrian? Bueno, uste dut memento honetan bai ez. Estitxuk, guk etxean izan gara, aitak esaten zuena, familia berekoak, esan nahi du. Ez familiakoak bertakoak, ideologia berdinekoak. Batzuk batetik jotzen zuen eta bestetik eta denak alkarrekin konpondu gara, ez dugu sekulan izan eztabaidarik esan nahi du. Eta berak egin zuena kantua famatua eta batzuk bazterrean utzi zuten eta gero besteak bazterrean utzi zuten eta bere gaixotasunak izugarri jo zuen. Ze berak nahi zuena memento haietan zan gaixotasuna daukat, baina kantatzen badut ahaztuko dut memento batzutan, eta ez zioten lanik ematen. Eta horrek jant zuen. Bere azken eguna zerean, Irunen ikaragarri izan zen, jendean egarrez, kanporatera ziren, ezin zuen kantatuta. Hala egintzen zen eta nahiak bere hilobak laguntzen zion, amaitzera kantuak eta azken mementora arte, agur Euskal Herria ikus arte. Berriz ikusi arte edo, lako zer esan zuen. Bere azken hitzak. Eta 15 egunen buruan hiltzen. Orduan, gauza asko, ez ditxu bakarrik ez, familiak ere inditu 1000 gauza, baina ez ditxu merezi zuen pikin bat gehiago. Oai baditu kaleak, ikastolak eta denak. Bai, baditu kaleak, ikastolak, eta argi eta garbi dagona gure bihotzean hortxe egongo dela beti Estitxu, gure gogoan izango da beti bere ahotsa, Irkus, Robles, Arangiz eta Frank Dolosor eskerrik asko benetan, Estitxuri buruz esandakoak hemen esateagatik, eta bihotzez nahi duzuen arte. Familiaren aldetik, 1000 esker. Benetan, eskerrik asko, placer bat. Eta zuekin berdin, Mikel eta Agus, nahi duzuen arte. Txandalekin gabe, berdin zaigun dolo, baina etorri, Etorriko gara, fijo. Txandala honek ekarrizala. Goazen ba. Tira, goazen ikulura,